Davide Cabaleiroren eskutik, Galiziako itsasoa eta Euskal Herriko lurrak batzen dituen historiaz gozatzeko aukera zabaldu zaigu. Sitio distinto dokumentalarekin batera, hizkuntza propio bat duten bi herrialdeen berri dugu. Sitio distintoren inguruan informazio gehiago izateko, Davide Cabaleiro zuzendariarekin izan gara. Hay pueblos enteros donde se produce unos éxodos migratorios hacia este lugar impresionante. La migración no solamente es de hombres, hay muchas mujeres jóvenes que emigran, que vienen buscando nuevas oportunidades. Pues hori, nola batzen dira bi herri, eta batez be bi kultura, ez? Eta mahai gainean jartzeko eta batez be azpimarratzeko hizkuntzaren garrantzia bi herri horiek batzeko. Bai, ni hona heldu nintzen, topatu neban justo errealitate batekin nahiko potentea, ez? Ez ezaguna niretzako, Galizia moru. Eta hasieran nire asmoa zen pixkat kontatzea eta hori, pixkate hori sustraiak arrotzea hori ateratzeko eta ez ahazteko. Azkenean uneko 50%koa ja Galiziara itzuli ziren, beraz, berehala desagertuko da historia hori. Eta zeo zer hori, nire hasi personal bat ipintzea hori ez desagertzeko guztiz. Baina historia bilatu eta gero, hainbeste historia ezberdinak atera ziren eta sitio distinto azkenean egin nuen, edo egin dut. Eta sitio distinton batzen dira alde batetik bai historia eta beste aldetik nola batu dira bi herriak, kulturarekin eta hizkuntzarekin. Hizkuntzaren garrantzia bi herriak batzeko. Azkenean, hemen Euskal Herrian donundik etorri da jendea, ez? Bai Andaluziatik, bai Kastillatik, baita ere Extremaduratik. Baina haiek agian ez daukate puntu berezi hori kultura ematen zaiguna guri, ez? Bai hizkuntza, bai kultura, musika, gastronomia baita ere. Gaur egun adibidez Gipuzkoan 50.000 Extremadurako jendea dau. Eta Euskal Erkidegoan da korpuru berdina galiziarrak, osea gitzi gara hemen, baina dekogu kultura bat gure atzean. Eta hori potentzia gehiago ematen zaigu. Bai, azkenean zuhaitz moduan bat, ez? Nik esango nuke dela dokumentala. Eta adarrak eta adaska txikiak dauz. Eta bakoitza gehitzen da besteari. Eta kolorek ezberdina batzen dira. Bai. 5 urteko proiektua da, azkenean. Izan zen, justo ni orain dela 7 urte hona etorren nintzen ikastera eta trintxerpeko errealitatearekin topo egin nuen bapatean nire aurrean. Eta hasieran trintxerpe gero mazustegi eta bidean pentsatu neban, historiarekin bakarrik agian pixkat flojo geratuko da dokumentala, beraz, nik beste puntu bat jarri nahi neban, ez? Eta puntu hori kulturatik zen. Eta hortik hasi nintzen pixkanaka pertsona batekin berba egiten, pertsona horrekin gero beste zubi bat zeharkatzen eta beste leku batera juteko. Eta horrela, mantxo jendearekin berba egiten eta historia egiten. Osea, azkenean hori aurpegi ezagunak dira eta hori bai garrantzia ematen du hori azkenean esateko jendeari ez gara bakarrik ez ezagunak hemen egiten ari garenok gauza batzuk, ez? Eta bai agertzen da Porroz, bai agertzen da Kakier Karazo. Claro, niretzako Kakier Karazo ja pertsona ezaguna zen Galizitik. Nik ja justo hona etorri baino lehen Euskal Herria eta Euskal kultura ezaguna zen niretzako, musikagatik. Eta musikarekin bi herriak batzen dira. Alde batetik Anton Reisak Kakier Karazorekin, hortik dator sitio distintoren hitza, abesti batetik, baina dokumentalan Anton Reisak aipatzen du. Claro, Euskal Herrira justo etorri nintzenean, niretzako zen nik banekien hori beste herri ezberdin batean nengoela, niretzako hori atzerritarra moduan sentitu nintzen Euskal Herrian, sitio distinto bat zegoelako. Vine en el autobús de línea. Se tardaba para venir 24 horas. Me acuerdo que mi padre me dio 1000 pesetas de aquellos tiempos. Ondarrutarran eta Gallegun arteko lehenengo ezkontzak izan zile herrixan ikuskizun bat.
jendik jute zela eskontza ikusta, gallego bat eskondu ondarutar bateaz, ez? Kanpotik jentit horti izan zela impacto bat, ez? Os galegos e as galegas temos as raíces ben chantadas na terra, pero temos antenas que nos conectan con todo o mundo. Cando se produxo o afundimento do Prestige, enseguida a propia dirección de Radio Euskadi reaccionou e propuxo facer algún tipo de encontro solidario como apoio á plataforma Nunca Máis. Bueno, yo creo que en ese momento aquello fue un fenómeno increíble, ¿no? De solidaridad y de apoyo, ¿no? Se mezcló el euskera con el galego. Jo, aurrestranaldia, kafean txokiko aurrestranaldia itzela, osea, unkigarria, beteta, ja hori, pues, indela aste bi, domeka batean, eta aurreko asteazkenean ja beteta zegoen, dana. Osea, bai jesarleku guztiak. Beraz, ja domekan bertan, jende pilo bat hor zutik, eskaileretatik be, eta, claro, pues, nitzako personalki eta talde tekniko guztientzako itzelezko harrera, benetan, itzela, osea, ni dokumentala bukatu eta gero hori jendea txalotzen eta ni mutu geratu nintzen, mutu. Bai, niri oso kurioso iruditu zitzaidan, porque eneko 50 baino gehiago, hemengoak. Eta hori oso kuriosoa da. Gero ikusiko dugu estrenaldiarekin, estrenaldia zinebin izango da, eta agian ez dator inor. Baina nik esango nuke ez ezberdina izango da, eta jo, pues bai, jendea kuriositatearekin, eta hori oso garrantzitsua da. Nik esango nuke historia bera bakarrik potentea dela. Azkenean kontatzen duzu hori, hemen egon dire 1000 Galiziar inguruan. Korpuru potentea da, kopuru esateko, ostia, 1000tik gora, bueno, ez dira bi lagun ona etorri ziren lanbila, ez. Eta gero hori batzen dira be, hemengo ezagun batekin, kultura arloa batzen dabe, nik esango nuke interesgarria dela, nintzako behintzat interesgarria izan zan egiteko, ez. Sitio distinto bukatu baino lehen ja hasita zegoen beste proiektu bat, ondino preproduzioarekin gauz, eta Irantzu Barelaren dokumental bat izango da. Badau buruan, da frikada bat, baina eta berriro batzen dira Euskal Herria eta Galizia, futbolinaren historiari buruz, proiektu bat, dokumental bat. Futbolina, osea, guk ezagutzen dugula futbolina, guda baino lehen sortu zen, eta egilea, egilea, nik esango nuke egilea, galiziar bat zen. Baina artizautzak hori forma emateko figurari euskalduna zen. Eta proiektu oso polita zen, porque zegoen eginda hori gudako umea entzako. Eta, bueno, hasten da penintsulan, baina gero juten da historia Hego Amerikara, eta Che Guevara hortik agertzen da, historia polit bat, badau liburu bat, eta iaz erakurri nahi ban oporretan, eta zen como, joder, hemen zeo zer potentea dau kontatzeko. Que eu sentíame felizmente no estranxeiro. É unha vantaxe de repente cando andas polo mundo ir a outro sitio no que te sintes fraternalmente acollido, pero que estás no estranxeiro, que ves que efectivamente aquilo é un sitio distinto. Larunbat honetan, bertsolari txapelketa nagusiko lehen finala ordena ospatu da Baigorrin. Aurten, txapelketaren 17. edizioa ospatzen da, eta 4 urteko epea igaro ondoren indar berriturik bueltatzen da berriz ere. Baigorriko eskerparetan ospatu zen lehen kanporaketa, 600 ikusleren aurrean. 6 bertsolari izan ziren honetan, Ander Lizarralde, Alaia Martin, Beñatu Gartetxea, Mikel Artola eta Xabi Maia besteak beste. Kanporaketa polita izan zen eta Alaia Martin bertsolariak lortu du final aurrekoetarako pase zuzena. Belarra moztu berria dago, bidean jarrai dezagun.
Urrengo geralekoa, segurako baratze pilotalekuan izango da, irailaren 30ean arratsaldeko 5:00 aurrera. Besteak beste, Ander Fuentes Iturri, Meñati Guaran, Felix Zubia, Jon Martin, Nerea Lustondo eta Unai Gaztelumendi izango dira honetan. Lekaizoka lelopean egin dio harrera Oñatik aurtengo kilometroak jaialdiari. Gipuzkoako ikastolen aldeko jaialdiaren 40. edizioa ospatu zen bart, Oñatiko Txantxiko ikastolak antolaturik. 1.600 voluntariok parte hartu zuten eguna aurrera ateratzen. Eta antolatzaileen esanetan, egunak marka guztiak hautsi ditu. Jaialdiaren oso valorazio positiboa egin dutelarik. Biotzak dauka, gure haurrak prest dauka ikastolan, se askaberoa. Eguraldi ona lagun zutelarik adintarte desberdinetako milaka euskaltzale hurbildu ziren Oñatira. Herria zeharkatzen zuen 5 kilometrotako ibilbidean murgiltzeko asmoz. 4 gunetan banatu zen egitaraua, mota guztietako ekintzek tokia izan zutelarik. Kontzertuak, umeentzako tailerrak, gazteentzako erronka lehiaketa, jatekoa eta edatekoa izan ziren, besteak beste. Noizbait ez dira beharrezko izango olako gauzak, baina gaur egun ondio bai eta pozik parzeltzeatik. Aldarrikapenerako tartea ere egon zen eta ikastoleko elkarteko lehendakari den Nekane Artolaren bidez, hezkuntza lege berri bat eskatu zuten. Gaur egun gure hezkuntza sistemak dituen gabezia, ahuldade, zulo eta bestelakoen itirburua da egungo legedia, adierazi zuen. Eta gaur Eusko Jaurlaritzan hezkuntza eragileek eta hezkuntza sailak izango duten bilera, lege horretara eramango gaituen lehenbiziko geltokia izan dadin eskatu zuen. Espainiak eta Frantziak eskaintzen dizkiguten hezkuntza sistemak ez dira baliagarri Euskal Herrirako. Era berean, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu den Kristina Uriartek ere, denen artean hezkuntza sistema hobetzeko deia egin zuen. Lan horretarako, hezkuntza eragile guztien beharra dugu, behar zaituztegu. Irakurketa edo kalkulu politikoek ez dute tarterik hemen. Eskuen artean dugunak garrantzi handiagi du jokorretan sartzeko. Urretxo Zumarragako ikastola jaso du hurrengo ediziorako lekukoa. Bertan ospatzen den 2. edizioa izango delarik. Gabriel Arestiren Euskal Herria poema liburuaren 50. urteurrena oinarri moduan hartuz, Aresti beraren ibilbidea gogoratuko da Bilbon urriaren 11an, plaza Barrian. Bilboko udala eta Gabriel Aresti elkartearekin batera antolatuko da, eta egun osoko jardunaldian parte hartuko dute Bernardo Atxagak, Jon Kortasarrek, Arantxa Urreta Bizkaiak edota Oskorri taldeak. Jardunaldi berberean Agustin Ibarrola artista ere omenduko da. Adierazi dute Arestiren lana berreskuratzen dabiltzala aspalditik. Horren lekuko da, aurreko urtean, mailu batekin, biola batekin, liburua publikatu izana, eta orain dela 3 urte, Harri eta Herriren edizio berritu bat adibidez. Aresti txekoa dugu Euskaltzaindian. Aresti esan gabe eta alperrik eta esan gabe doa, eta alperrik ez da esatea, Arestiren irudia hemen modu iraunkor batean jarrita daukagula, Aresti etxekoa dugu. Honekin guztiarekin batera, urria eta azaroa bitartean 6 kontzertu akustiko antolatuko dira Euskaltzaindiaren egoitzan. Astelen buruzuria izenpean. Kontzertu guztiak 8etan hasiko dira eta bertaratzen direnak Zutagarreko Aitor Gorosabel eta Xabi Bastida, Gorka Urbizu eta Niko Etxarten doinuez gozatu ahal izango dute, besteak beste. Euskal kultura zabaldu nahi dugu, gure kulturaz gozatzeko aukera izan eta hori non hobeto hemen baino Euskaltzaindian. Kontzertu hauek paregabeak izango dira, aprobetxatu gabe ezin utz daitekezen horietakoak. Labur esan da, ekimen bi ekarritu gaur hona, oso interesgarriak eta ezagutzera mai nahi ditugu, herritarren gozatu ahal izan dezaten. Ameriketako Estatu Batuetako kostaldera joan ziren Euskal Arrantzaleen aztarnak topatzea. Historia hori du oinarrian Elkarrekin Tugederrek eta nondik norako guztiak azaldu ditu Xabier Agote Albaolako presidenteak gaurko aurkezpenean. Eta gu badakigu Estatu Batuetan ere egon zirela euskaldunak, garai hortan ez zutelako bereizten, ez zegoen mugarik, eta gaineango indiarrak, haiek indiarrak zian, edo mikmaktarrak, edo zein tribukoak, ez? Orduan horiek ere
beraien lurretan zeuden eta ez zuten bereizten, jakina. Eta gu badakigu, gaur egungo Estatu Batuetako kostaldean ere egoten ziala, baina hangoak ez dute inolako ikerketarik egin gure iragana ikertzeko. Euskal Herritekan ere ez, horren erabaki genuen ara jutia gure atxurrekin eta han zulatzen hastea, badakigulako euskaldunak leku jakin batzutan egon zirela, hango Estatu Batuetako kostaldean. Miguel Txemolinak, Pablo Iraburuk eta Igor Otxoak zuzendu dute dokumentala eta diasporarekin lotura du proiektuak. Dokumentala Amerikako hainbat tokitan proiektatuko dute urrian. Elkarrekin Together Kultur Elkarteko Iñaki Goirizelaiak aurkezpenean azaldu du lan eremu berriak sorrarazi nahi dituztela. Lan eremu berriak sortu nahi ditugu. Pelikula bera horren adibidea da. Gaur hemen aurkezten dugun dokumentala Elkarrekin Together egindako lanaren adibide ederra da. ETB-ko zuzendari Edu Barinagak eskertu egin du lan horrekin eurengana jo izana eta lan egiteko modua bera balioetsi du. Oso aukera ona izen da eta guk horregatik benetan eskertzen dugu. Eta eskertzen dugu alde batetik proiektu honetan gauza bi uztartzen direlako, ezta? Azkenengo emaitza nik dokumentala ikusita daukat, ondo eginda dago eta baita ere egiteko moduan, ezta? Hor parte hartzaile zabal bat, jente ezberdina, danak taldeko lana, Euskal Herriari dagokion puntu hori goraipatuz, ezta? Auzo lana. Eta benetan proiektu honetan hori nabari gelditu da. Bide beretik jo du Otxoa zuzendarikideak ere eta esan du dokumentalaren izenak ekoizteko baliatu duten elkarlan filosofiari erantzuten diola. Hainbat eragile hau babesten, enpresa desberdinak, instituzioak, bestetik pelikulan ikusten den bezala, hemendik doazen ikerlariak, bertako ikerlariekin, Estatu Batuekin eta baita Kanadiarrekin batera lana egiten dute elkarrekin. Bestetik ere, aipatzen dugu eta bereziki azpimarratu nahi dugu gaur egun iaia ez ezaguna den historia hori, ezta, Xabik aipatzen duena. Iraganari bisita bat ematen egiten diogu. Bertan ikusten dugu nola Euskaldunak Ipar Ameriketan bertako natiboekin, bertako indioekin parez pareko harreman zeuzkaten. Elkarlaneko harremana eta guretzat eredu hori da baliagarria, horregatik da elkarrekin ere. Elkarrekin egiten zuten lan naiz eta guztiz zeharo ezberdinak izan. Agoteren ustez, beharrezkoa da Euskal gizarteak historia ez ezagun horrekiko interesa izatea, iragana berreskuratu eta jakinaraztea. Historia ofiziala hori da, ez da errege baten lorpen bat munduari jakinarazi behar hori. Eta horregatikan hor bi historia dauzkagu, bata ofiziala dana eta bestea ez ofiziala. Eta guri bigarren hori da interesatzen zaigun, azken finean balako gure arbasoen eguneroko bizimodua deskubritzen ari gerana hango Euskal Herrian. Eta hori da, baina historia guztiz epikoa da eta gu historia horren bilagoaz, eta hori da gure helburua. Ulertezina egiten zaigu, nolatan ez dugun gizarte bezala, Euskal gizarte bezala interes gehiago jartzen horretan. Azken finean Euskaldunak eremu horretan erabat bereiztu zian, garai horietan zian itsas teknologiarik gorenena erabiltzen zutena, beraie garatuta askotan eta horrekin batera sekulako itsas gizon ospetsuak, trebeak, onenak. Animatuko nuke Euskal gizartea interes gehiago jartzeko gauza hauetan. Azken finean nik argi dakat gure iragana berreskuratu eta jakinarazten dugunean eta batez ere hain iragan erakargarria eta berezi hori nik uste hori herrigintza ekintza badala, ez? Herrigintzari begira gure herria sendotzeko eta gure herriari perspektiba berriak emateko eta bide berriak erakusteko nire uste dela sekulako aukera. Berta Gaztelumendi kazetari eta giza eskubide eta botere publikoetako ikerlariak Bolar dokumentala aurkeztu du Donostiako zinemaldian. Emakunderen enkarguz egin du Gaztelumendik, eta iraganean genero indarkeria pairatu izan duten 9 emakumeren testigantzak jaso ditu bertan. Asteburu bat emango dute batera, landa eremutik kanpo eta eguneroko bizitzatik urrun. Resistentzia eredu bat, eta borrokalari sutsuak diela, ez? Azken finean gutxi ezagutzen da, violentzia hau. Gu normalean horren berri izaten dugu, kaberan dagoela, da emakumezko bat hildute edo erandakoa, baina prozesu hori ezagutzea oso importantea da, jabetzeko tortura
modu badela. Eta orduan ez dakit, horri aurrea egiteko behar duzun kemena, behar duzun indarra, zugandik sortzen den indarra, zerbitzuk eta horiek noski oso beharrezkoa dira eta balio dute eta bultzatzen dute eta ez dakit, babestu dute emakumea, baina azken finean indar hori zurea behar duzu, ez? Eta orduan niretzako eredu izugarria da nola atera leiken pertsona bat inpernu horretatik, ez? Zenbat indar behar den eta zenbat inteligentzia behar den hortik ateratzeko. Zuzendariaren esanetan lanketa sakona egin behar izan zuen protagonistekin. Izan ere, ezen erraza izan emakume horiek kamera aurrean euren bizipena kontatzea. Proiektuaren helburua, gizarteari kontzientziazio mezu bat bidaltzea. Hau etzan sortu bat-batean esan geluela, egin dezagun dokumentala, ez, gu hasi ginen lan bat egiten, violentzia hau jaso duten emakumezkoekin, hau da, errekonozimendu eta erreparazio lan bat eginez, eta orduan horre saio sakonak izaten gentuen, batzutan oso gogorrak ziren, eta, momentu batean mezua osatu genuen guztien artean, zer esan nahi genuen, ze batez ere helburu bat zegoen, emakumezko hauekin esan nahi genion gizarteari implikatu behar zuela eta sensibilizatu behar zuela gai honekiko. Eta orduan behin mezua osatu genuenean, esan genuen, eta orduan mezu hau nola igorriko diogu jendeari, Egun genero indarkeriaren gaia gero eta sonatuagoa denarren, oraindik ere, honen inguruko sentsibilizazio falta handia dagoela uste du Gaztelumendik. Eta gainera, oraindik ere ezkutuan dago. Oso gorra aitortzea zuk horrelako violentzia jasatzen duzula. Lotxa, indignazioa, hainbat sentimendu gordetze dituzu, ez dituzu partekatu nahi, ez? Orduan, nik uste dut, gure harremanetan, eta gaina batzutan ez da behar kolpetara iristea, baizik da gure harremanetan uste dugun baino violentzia gehiago. Esan edo, gizaganakoen artean, gizon emakumezkoen artean, gizonezkoen artean edo guztietan, nik uste dut, violentzia nagusi dela, eta ez dugula onartu nahi. Bigarrenez egonda Gaztelumendi zinemaldian, duela 5 urte, Mariposas en el Hierro lana aurkeztu zuen zuzendariak. Bolar lan berria, Euskal Zinemaren Irizar sarietarako lehian sartu da. Por todo te da miedo. Es increíble cuando te liberas y se cae todo aquello y ya no tienes miedo y eres capaz de ser libre. Tengo que volar, aunque solo tenga un ala. Ne zurrak entzutzen dizkiat. Nola azten nahi dian entzutzen diat. Larun batean estreinatu zen Donostiako zinemaldian Aitor Arregi eta Jon Garañoren Handia filma. Sail ofizialean estreinatu den euskarazko 3. pelikula da eta harrera ona izan du. 19. mendean dago girotuta. Eta Miguel Joaquin Eleizegi Altzoko Handiaren bizitzari buruzko filma da. Gaitz baten ondorioz, etengabe hasten hasi zen, ia 2,5 metro altuera izatera heldu zen arte. Baina bere anaiarekin zuen harremanean ere sakontzen du filmak. Zurriolako butaka saioan, zuzendariak elkarrizketatu zituzten. Pelikularen tesietako bat ere hori da, azken finean, ezta? Zene kontatzen duen historia eta zer kontatzen duen, eta zer iristen zaigun eta zer hartzen dugun guk errealtzat eta zer ez. Eta pelikulak berak hori egiten du, jokortan sartzen da norbait esateko, ezta? Guri, pelikulari buruz hitz egiterako orduan, jendearekin, jende asko ketzun ezagutzen, Altzoko Handia, beste batzuk ezagutu bai, baina uste zuten ez zela existitzen, pertsonaje mitologikoa zala, bestatzuk ezagutzen zuten, baina asko ziren uste zutenak mitologikoa zala, ezta? Eta horrek zer pentsa ematen dizu, ezta? Noiz pertsona real bat bihurtzen den mito edo jende askorentzat pertsonari ez da inoiz existitu, ezta? Eta berari buruz dagoen informazioa ikusita ere, momentu batzean duda ere egiten dezu existitu den. Ze ez dago hainbesteko informaziorik, nez eta orain, hasi diran gauza gehiago azaltzen eta horrek guri plantearazten zizkigun gauza ideia oso interesgarriak film baterako, ezta? Eta filman bertan hori bi eratan gertatzen da. Bat, esan duten moduan guk egiten deguna, baina eraberan barruan pertsonaiak prozesu hori biziko dute, ezta? Denboraekin indartzen joan da. Gustatzen zitzaigun hainbat kontzeptu edo baten zitulako, ezta?
alde batetik, anai bat eta bestian arteko kontrastea asko gustatzen zaigun, bat, Martin ausartagoa da, mundu berrira irekiago dago, Joaquin pixka konserbadoreagoa, beak ez du nahi bere lekutik irten, baina paradoxikoki Joaquin aldatzen ari da, ezta? Beak nahi edo ez aldatzen ari da, hasten hasi da, ezta? Eta hori azkenian, kontzeptu bat ere asko gustatzen zitzaiguna, ez? Garai horretan, komentatu Jonek, ezta? Pixkat, mundu zaharra, mundu berria, hor zegoen nola pixkat tensio hori edo, ondo aragitzen zuten bi pertsonai hauek, ezta? Handia, urriaren 20an iritsiko da zinema aretoetara. Ez bade gelditzen? Errekalehor auzo autogestionatuak 4. urtea beteko du bere proiektu askatzailearen bidean. Hori ospatzeko, hainbat ekitalditako egitaraua osatu dute. Musika garrantzi handia izanen du egun hauetan. Ostegun arratsez Mobidik ariko da gaztetxean. Ostiralean berriz kalean ospatuko dira kontzertuak eta The Soul Breaker Company, Kabala, Arena eta Potatok osatuko dute musika afitxa. Larun batean azkenik, Estrikaila, Vinagre de Moderna, Niluta Nituia eta Tarantistak DJak ariko dira. Nik abilloa maite dut, nik abilloa maite dut, merke lortzen dut, nik abilloa maite. Hendaiako Sasiko gaztetxea ospakizunetan da eta bide horretan irailaren 30ean festa eguna antolatu dute. Egun osoko egitaraua prestatu dute, non gauean musika izango den protagonista. Montauk, Gorpuz Kings eta Iaraldea Sound System ariko dira zuzenean. Gorpuz Kings taldeak euskal trap doinuak jarriko ditu gaua kolorez bustiz. Merke lortzen du lolo. Aste honetan zehar, zinemaldi alternatiboa ospatzen ari da Donostian. Pelikulak izango dira protagonista nagusiak, baina izango dira bestelako ekimenak ere. Tartean, zuzeneko musika eta irudiak uztartuko dituen ekimen interesgarria, fotogramak pentagraman eta akordeak zeluloidean izenpean. Donostiako zenbait musikariek doinua jarriko dizkiete filmei. Olat Salvador, Raitz, Asier Beramendi, Beñat Antxustegi, Eneko Sierra eta Jon Agiriano izango dira afitxean. Emanaldia, Intxaurrondo auzoko Letaman gaztetxean burutuko da irailaren 30 arratsean. Txoriek diote ote behar dena. Garrantzirik ez dutenen artean, garrantzik gehien dutena, bihurtzen dituzula zu, garrantzizkoena. Ahotseneak 10 urte beteko ditu abenduan, eta bide horretan zenbait ekimen burutuko dira datozen hilabeteetan. Irailaren 29an Tafallan izango da hitzordua, non argazki erakusketa eta zuzeneko kontzertuaz gozatzeko aukera izango den. Anari taldea eta Jon Basaguren ariko dira zuzenean bertako kulturgunean. Garaikide jaialdiaren baitan ariak ikuskizuna dakar Ertza konpainiak, dantza garaikidea, txontxongiloak, Arkaitz Kanoren testuarekin eta Asier Zabaletaren gidaritzapean disiplina anitz sustatuko dituzte lan honetan. Bizitza osoa sostengatzen duten ariak haustean utzetik hasi behar dutenen esperientziak kontatuko dituzte bertan. Lehen emakume pandero jolea izan zen Maurizio Aldeiturriaga,
plazari aritu zen, beste askorentzako eredu bilakatuz. Omenaldi gisa, Aukeran Dantza konpainiak Maurizia ikuskizuna talaratuko du, igandean Hondarribian. Dantza tradizionala eta garaikidaren arteko mestizajea da euren lan koreografikoaren ezaugarria. Igandean Hondarribian izango dira Maurizia ikuskizunarekin. Eta musika sortu zen! Euskal musikarin iruditeria komunean zeharri bidaiaraziko ditu ikusleak Ez Dokiruren azken lanak. Euskal historia txiki handiaren errepaso ironiko, absurdo eta divertigarrienaren bitartez. Patxo Telleria eta Mikel Martinezekin batera, 3 musikari aktore ere igoko dira taulara. Ea zer dugun hemendik? Irrien Laguna Portugaleten dute hitzordua igande honetan. Ane eta Piratek dantzaldia aurkeztuko dute San Roque plazan, ume guztiak mugiaraziz. Bertso txapelketa nagusiko kanporaketek martxan jarraitzen dute eta asteburu honetan 2 kanporaketa berri egongo dira. Lehena urriaren 30ean izango da, eta bertan, Ander Fuentes Iturri, Beñat Iguanan, Felix Zubia, Jon Martin, Nerea Lustondo eta Unai Gaztelumendi izango dira. Igandean izango da beste kanporaketa Tolosan. Eta honetan, Agin Laburu, Iñaki Apalategi, Julio Soto, Oiana Bartra, Oiana Iguaran eta Unai Agirrek abestuko dute. Hogei bat urte baino gehiago bertzotan. Loiuko Laurota auzoan jaiak abiatuko dituzte ostiralean, kale giradoinoekin batera eta eguna musikaz, pintxopotez eta bertso saioz betez. Gauean egunari agur esango diote erromeria soinuekin. Larun batean Laurotako 8. mendi bilaldia abiatuko dute goizean goiz, eta gerra denborako nitxo ezberdina bisitatuko dituzte. Kirola egin ondoren, umeentzako jolasak egongo dira Saiborren ikuskizunarekin batera. Azkenik, igandean Trabudu taldearen eskutik euskal dantzak izango dituzte, eta eguna trikitizadoinoekin batera izango da alaitua. Asterolez, ostiral honetan film berriak izango dira zinema aretoetan. Guk estreinaldi horietako batzuk dakartzagu gaurko saioan. Emakume bat harrituta dago, bere gizona etxera jendea gonbidatzen dabilelako. Pixkanaka gizonaren jarrera gero eta arraroagoa izaten hasten da, eta emakumea gonbidatu guztiak etxetik botatzen saiatuko da. Jennifer Lawrence eta Javier Bardem dira Darren Aronofskyren film berriko protagonistak. Ed Harris eta Michelle Pfeiffer bezalako aktore ezagunek ere parte hartzen dute. Did you know he had a wife? He has pictures of you in his luggage. What were you doing in their luggage? To see me. Come quick! Maria eta Susana 17 urteko nerabeak dira. La Brújula izeneko udaleku kristau batean daude uda pasatzen. Bineskei reggaetoia eta elektrolatinoa gustatzen zaie, baina Jainkoa Mariari agertzen zaionean euren bizitza aldatu egingo da. 2013an Madrilen sortutako musikalaren zinemarako egokitzapena da. Jada 3 denboraldi daramatza kartelean. ¿Que vea a Dios? ¡Dios nuestro Señor! ¿Por quién va a ser si no? ¿Qué te canta? Pues canciones de la negra esa que se murió. ¿Estás diciendo que te canta por Winnie Houston? Sí. ¿Qué pasa, madre? Que me encanta Winnie Houston, que me sé todo su repertorio en inglés, que es mi fan número 1. Necesito urgentemente hablar con el Papa. Míreme, Dio, presente ahora mismo aquí, en España. Oiga, señora.
Familia, oreka eta fedearen inguruko pelikula da Arratibelen konberso. Zuzendariaren aizpak, katolizismora konbertituko dira bat-batean, eta zinemagileak bilakaera honen atzeko arrazoia ikertzen saiatuko da. Elkarrizketa formatua erabiliz, Arratibelek konfesatu arazi egingo ditu bere elkarrizketatuak, baita bera ere. ¿Qué tienes miedo de que te convenza o qué? O yo qué sé, si... No, es que ya me quieres evangelizar. Pues sí, claro que te quiero evangelizar. Es como, me ha tocado la bonoloto y te quiero dar 10 millones, chico, ¿no quieres o qué? O sea, no sé. Es que es como el paradigma de lo que es una auténtica conversión. El presidente viaja a su primera cumbre internacional. Txilen garatzen da La Cordillera filma, presidente latinoamerikarren goi bileran. Bertan eskualdeko aliantza eta estrategia geopolitikoak erabakitzen dira. Hernán Blanco presidente argentinarrak drama politiko eta familiarra bizi du. Bere bizitza eta orden publikoan aldaketak eragin ditzaken bi erabaki hartu beharko ditu. Batetik, bere alabaren egoera emozionala, eta bestetik, bere karrerako erabaki politiko garrantzitsuena. Buenas tardes. Ella sabe que estoy acá, ¿no? ¿Usted qué sugiere, doctor? ¿Por qué lo tenías que hacer así? ¿Cómo no me di cuenta? Como si se estuviera inventando una vida que no tuvo. ¿Qué es esto, un interrogatorio? ¿Estoy acusada de algo ilegal o qué? Esto no puede aparecer. Es un problema de ustedes, de su gobierno. Vous voyez cet oiseau majestueux qui vole dans le ciel? Celui qui est tout en premier là. Udazkenarekin batera txoriek migrazioak hazten dituzte. Amarillatok Afrikara joan nahi du. Horretarako txori migratzaile batzuekin batuko da, gida lanak egiteko. Bidean hainbat oztopo eta abentura biziko ditu txoriak. Il est le seul à connaître votre nouvel itinéraire. Nouvel itinéraire? C'est très courageux de ta part. Pour un petit oiseau, je veux dire un non-migrateur, c'est un grand voyage. La maîtresse, elle a dit qu'il fallait mieux s'arrêter dans les villes parce qu'il y faisait plus chaud, à cause d'un truc qui s'appelait la pollution. Bonsoir. Je voulais juste vous demander la direction pour l'Afrique.